Pasadan, urrian 11an jokatu zen 3 handiak mendi lasterketa, 101 kilometro dakoan mendi lasterketa, eta parte hartzaile danan artean, gatzagar bat izan geben, nirekin gaurkoan dauen Iñaki Bengoa, atzaldeon Iñaki. Arrazaldeon. Konta idezu, apurtxo bat, 3 handiak ez da edozein lasterketa, ez da edozein lasterketia bez, zure kasuan hainbatetan parte hartutakoa, aurten, zela joan da, aurtengo lasterketia? Bueno, momentuz hasieran da nahiko ondo. Bueno, beti goten da krisi txikien bat, bidea, baina, bueno, azkenean landara ondo heldu nintzen, San Cristobal ondo pasatu nun, hanboto iotzerak erukin nun krisi pitzin bat, estamakutik entre gela hor, azkenean, hor goten da momentu bat, eta, bueno, hanbotora heldu nintzen, naukenan lagun batzuk, hilobak eta emantziaten Coca-Cola pixkat, eta remonta binun berriz. Orduen otxandia heldu nintzen oso ondo, bidea ere ondo, gero, pentsaten nun gorbea ioera izango zela betiko lekutik, baina aldatu izkuan. Orduen, azken 4 kilometro terdiak, ostia, nahiko gogorrak egin zairen pixka bat. Erdi ingudun hor aldapa handia zegoen, azkenen gorputza bere paliza pizka badoa. Eta bere muga dako gorputzak. Orduan, baina azkenean ikusten duzu ja gorbea bertan dagoela, da burua azkenean lan asko iten du. Orduan, bueno, heldu ginen gurutzera eta ja horria berutzea atema abierta. Aitatu dut, ez dela lehenengo lasterketia, lehenengo 3 handiak, zeuretako ez dela izan, aurtengua. Zenbatetan hartu duzu lehenau parte, eta zelako esperientziak izan dira, noski? Hartu dut 7. Baten erretiratu nintzen, eukin un gripe bat aurreko astean, da, ez nintzen ondo sentitzen, da, hanboto bajatzen, mareatuta sentitzen nintzen, orduan esan nun zabala hondin... Halakotan honen izaten da, alde bat ere. Zaten zera laguna landaraino jarraitu, baina, nire... Zea beteta zegoen, orduak gorputzak ezin zuen da, esan nun, se akabo. Eta bestetan, lehena izen zen oso gogorra, esperientzia falta, entrenamentu asko ez, eta, horrek erakutsitzen dizu. Eta orduen, poliki-poliki bestetan, hobeto prestatu nintzen, eta, nahiko ondo bukatu nun, nahiko ondo. Zeure kasuan nahiko berezisa da izan be, ez dut uste zeure adin inguruko jente asko ikusiko zunik. Ez da mendi lastarketetan orokorrian, baina bereziki halako proba luzietan eta zu zeu ez dakit noiz hasi zinen, zer dela eta hasi zinen mendixan korrika, esan burua, ez dalako ohiko egoera. Bueno, ni azkenean 30 urtekin hasi nintzen bizikletan. Eukin un azido uriko eta mediko batean ajo nintzen da esan ziren kirolen behar nula eta ura eran asko. Orduen, erosin un bizikleta, izen zen oin berrogeta pare bat urteo elbun bizikletana ez. Orduen, jente dano gase ginen bizikletan, ni nintzen hor bizikletan 10 bat urtean. Eta gero, behatza apurtu nun bizikletatik jarrindon da orduen ezin nun bizikletan ibili. Zegoen, arretxabalatako martxa bat, txikirri. Orduen lagun batek esan zeri, jungo haitu garrea, eta gugin jera garrea, eta, inun hori. Ala mola, eta gero, Gusano sartu zaian. Gero hortik aurrera, hasi ditzen, karrera txikinak, Aloña, Segama, eta inbeste bat. Orduan, 3 handiez gain, beste hainbat lasterketa, eta nahiko izen handidun lastarketetan parte hartu duzu, ez da edorroakoa. Ez da erresa sartzea, baina orduen garaitan 2006-tik 12 arte ondino posible pixka bat zegoen. Orduen, suerte eukin nun, sartu nintzen. Gero Gasteizko 10 mendiak ere inditut, 6 biderero. Eta Aloñan esan duzu. Aloñan ere 3 aldiz indet, gero Sakanako zea behiten gendun, 4-5 urtetare indet. Euskal Herriko hainbat txokotan hortaz. Bai, zeako erronka inun, Leitzako erronka ere bai. Eta, hemengo martxak eta gero Pirineotan, udan Pirineotan ibili zen da, eta han ere bete gote ziren karrerak eta han ere bete parte hartzen nun. Hainbat aipatu dituzu, baina ez dakit gogorrena zein esango zeuke, zeinetan benetan sufridu duzuna zein esango zeuke? Nik esango nuke 3 handiak. Azkenean luze egiten da, ordu asko dira eta gaba pasatu behar dizut. Orduen... 19 ordu
esan ningu 19 ordu 28 minutuan zeharkatu zelako helmuga, baina 19 ordu askorako muten dugu bai, ez burutik gauza asko pasauko dira, ez? Bai, krisi batzu pasatzen dira, baina, bueno, azkenean helmuga ez dezu pini biher buruan, zu joan bizara etapa, eta, bueno, segun sentsazioak aurrera jarraitu, ez da, bueno, ni uste dut burua nahiko gorra dauketela, eta, ez naizela oso gaizki sentitu esateko ez. Eta gero ez dut egitzen arrazorik eskalambrerik eta hanketatik ondo goten naiz, ez daiko anpoiarik ezerrez, eta bueno, hori ere garrantzitsua da, porque jente asko hor fallatzen du. Horre, pentsen du, genetikatik eukiko gaula, ez hori dara entrena bilen da? Ez dakit, nik uste dut genetika dala pixkat, porque azkenean entrenau nik uste dut gutxi asko danok itzen daule, baina hanketan arazoa jente asko dauko, bai. Zuk zeuk, zela pentsatzen dut ezberdin izango dela baitze gamaiz jorri baten 3 handia baterako entrenetia, baina ez dakit gaur egun horren modan dauen prestatzaile fisiko, nutrizionista alakotara joten dozun, ala, bueno, zu zeuk, mendira jan eta korrika. Ni nire konture biltzen daiz, ni janariak ere itzen ditzu danetik jaten dut, azkenean hori da nik uste dut. Bai, horreka hori lortzeko honena. Hori da, porque azkenean, azkenengo astea igual ibitera pasta jaten igual. Pasta eman gureko, baina bestelan, jan normalak, ez naiz, masaje pixkat hartzen dut, ezien behinka azkenengo karrera, bai, hori da. Baina bestelan, ez, ibili eta... Ez dakit... Egurre eman. Zuri, berandu xamar sekul ez da berandu, baina adinen aurrera fan ala hasi zinen zeu. Ez dakit jaber urte honetan igarri duzun bilakera hori gerozta jente gehiago mendik lastarketetan. Ez dakit ze iritziak gotzen horren inguruan. Jente aldatu inda asko. Lehen hau, hiru onditan da joaten zinen da, jente gutxi egote izan mendian animatzen da, eta gaur egun daukezu puntu askotan, jente pila bat. Hasi landan, Urkiroan, Anboton, Otxandion, San Cristobal, Ubidean dago pila, eta mugan ere, kriston jente pila dago. Eta korrik egiten be, korrik egiten gerozta jente korrik egiten, ni gogoratzen ez lehen urtetan, ni 80 da sartze ginen, baina egin ja... Naiz de martxa berdine eraman, jentia prestatuta dago eta egurre ematen du. Jente asko dago ondo prestatuta. Fizikoki bai, halako lastarketa luzetan, azkenean, 101 kilometro dira, 19 orduz barkatu ibili bizara korrika edo lastarketan, fizikoki ondo gotia ezinbestekoa da, hori ez du zalantzarik, baina hemengo honek Burua... hori entrena egiten da? Buru entrenatu, bai. Azkenean, helmuga batzuk eta jarri bitzezu eta burua enbiodezu... Ondo zentrauta. Ondo zentrauta, hori da. Zuk zeuk ez dakit zer egiten duzun 19 ordutan, ez dakit zer pasaien zatzun burutik, jente askok kantu bat egiten dugu buklian, ez dakit beste dozin kontu inguruan pentsaien oten dira, zuk zeuk? Nire zera izan da, jentiekin alkartu, itzegiregi, batekin besteakin, momentu asko gabars, bakarri ibiltzen nahi normale, porque azkenean fokoa zeakin. Bai, frontalakin. Frontalakin de, azkenean jente ez dezu holan zertzen da. Egun zabaltzen dane ez zara harremanetan jenteak, baina bestelan gauez bakarrik. Gaua esan da luzea da. Lehenek ekaina eritzezan, ekainean izan gaua motza eta eguna oso luzea eta gero temperatura aldetik eta beste giro bat egotezan. Aunque aurten edukidugu egun berezitzea. Gaua preskotxoa, baina egunez kategorikoa. Porque ni hotzak inde guztiki nik aizki biltzen naiz. Bai, nire zea beroa da. Beroa, bai, hotzak... Aizki eroten duzu. Bai, kukildu itzen hau pixka. Pentsaien dut, bestia beste, mendira, zeure lastarketak ikustea bintzat helmugara, bai, hasierara, familia okideak fango diala, eta aurtengua bereziki berezi izan da, ez? Kamiseta berezi bat inotzuelako detaile zoragarrixa. Hori da, alabak eta ez nuen espera, eta azkenean metara heldu nintzenean, hauzen kamisetarekin, nire arreba danak, alabak, Andrea, eta, kriston poza, bai. Porque lehenengo urtetan da, esan egoten jenterik, orduen nire Andrak eta Andrea eta ez ziren etortzere. Beste karrero bat ziren, noin ja jentea asko etortzen da animatzea.
Iñaki, akaboteko, 30 urte, 3 handiak, 5. aldiz ofizialki behintzat, 5. aldiz illa, aurrerantzien zer? Beste lasterketa batzuk, 3 handiak iteko asmori bai berriz? Ba, nire asmoa zen bukatzea 30ekin, baina ez dakit. Zer sensazio honekin bukatu dut eta hor nago. Berriz egiteko, bueno, pentsaten behar dut, baina, bueno, oin nire helmuga da hurrengo urtean maietzean segama aizkorri egitea eta 10 mendiak, Gasteizkoak. Hori izan da nire beti erronkaik handienak eta orduen horrekin ja bukatu. Eta gero, gorputza ondo dago jarraitu ingo dugu eta bestela Oso ondo, Iñaki, eskerrik asko, gurekin hitzordu egitearren, eta gainontzeko lasterketa horri danetan ikusten dugun. Eskerrik asko zuei.